korrikata. Baina ze gertatu haba? Ez dakit ba? Da kanpaioik? Ez da mesetako ordua, ez da? Mesetako ordue, mesetako izan Hemen joan guztua, ez da ospatzen usta eta... Ja, baina ze... Aix, Ze? a ber, funeral bat zerbait bada. Funerala? Ez, neska. Funeraleko kanpaiak diala. Dom, dom, dom. Josu, bezan gitezo kanpaia neskatua. Beste gozatu ez baina kanpaianak. Hau ebarizu nola zian. Dulan. Ba, erotuik zu bezala bai ba neska. Da zergatik, ba? Ba, ez dakit ba. Ai ama, ez da izango. Bai. Ez da izango. Hori, berriro. Ez que berri hontan. Ai, sutea berriz, ai,
Etxen bat, erriko zan igual. Eta zein ba? Eta zein falta zan? Zein falta zen ba? Zein falta zan? A ber, bestekoak ere bai. Hangoak ere bai. Zein? Ba, oskotzenakoak. Hauskotzenakoak ez zeuden? Ez zeuden. Ez zeuden? Aiama. Ta jun berralde. Bueno, ni ez nago, laguntza juteko juntan dago. A ber, eske ure hartu ez dakiz Ez, gu igual hemen punto de encuentro. Bai ba, no baite gelditu beharkoa ez. Bate laguntza berbaldin badu. Hombre, gero erreferentzi bezala ez. Danak jun eta danak han eskorruan hori ez da ona. Ez du, deus eiken. Baino. Aiama neskak, zemo! Aiama lagundu bizuela, lagundu bizuela. Aiama, baino. Ai, Jesus. Hortxe. Baino zer gaukezi. Etxe erre zaigu. Dena galdu behar. Aiama. Dena. Ba, umeik zemoz. Aiama. Gaixoak. Ba, pentsa. Oiotegire joan die, hor oioak eta askatzeko, eta ke guztie arnastu dute. Aiama, gaixoak ongi altzaude. Bai, Ta gaixoak. oioak ondan. Atea irikireu, eta, bueno, ez gintun uste, baina azkenen egan iten die. Ezkenekin, baina haiek, Arriskoa ikusteko nia. Euskero, hombre, Aiama. Bueno, eta zuek, lasai, arnastu. Aiama. Eske, Zergatik, barko deu. ne hauek haize, dana kaldu dute dana, aurki batekin da. No, ja, ze sustoa gaina, eta ze desgrazi, oine desgrazi jarri ontan, Ai, txika. Eta zein godeu? Lagundu beharko dieu. Bai, hombre. Herriak, norbeak bakoitzak dakana kartzen baldin badu. Pixka, txikina. Bakoitzak zerbait jarrita lagunduko diegu, ez da? da. Pixka bakoitzak. Oi ba. Lehenengo gauzain behar dana da, etxe hori berreraiki. Hombre, baiet. Ez? A ver, eske, claro. Ze behar dugu, berreraikitzeko, ze behar dugu. Pues denetain, neska, denetain. Zerrakit. Zea, harri pixkateo, zintzelako. Hemen! Aratz! Bai. Katzu. No. Aiama. Zer gehiago? Teiak! Teiak! Bai, teiak! Ondo hola, behitzak tapauta deuteko ondo. Claro. Ui, zerrak uste. Ona. Ongi. Eskerrak. Beitu, Ta hola. Hola. Baina hor honekin txiki xamarra da. Hola. Bai. Zeiak undako pixua txiki, Bai, horrekin. Aratz? Soinu eharra da, Bai. Ideia ona, dale, bai. Ze ideia, ze sarteza? Ba, ideia ona okidula. Ze idei? Zabez ikusi. Ze? Armaikere dan esplikatu behar zaizu zuri, Baina ze ba? Hol bat, soinu politia. Armaikere, Txika, nik ez dut harrapatzen. A ber, hol batekin, soinu politia ite baldin badu kolpia jotzen. Ogi eiteko? Txika, bale, taloak eiteko. Ez neska, ba, ez dakit ba, holako tristurako egun baten, ba, alaitasun pixka jarriko unzeo ze. Ez dakit, ba, neska. Beste baten bat ideitzeko, Kaiate! Zer majo baina. Baino.
Jesus, ama. Eskerrik asko, guain, sikiera etxean konpontzeko bauke, Claro, neska. Bai, eskerrik asko. Aizu, badauke, motiboa, ospatzeko, festan bat edo? Festa, Barkatu baino, itxura okin, ez dakit festan gelditzeko ere, hola... Bueno. Horregatik ezkezkatu, neska. Tita batian, konponduko dugu, ikusiko zuen. Aitu. Dolores, Maria Angelines, etorri pixkoat, bai! Beitu zeintxura daukien neska, Aitu ze biura. Hartu, labaneroa eraman. Beitu, neske. Hombre, Labaneroa geojosi. ongarbitzen dakizu zeze finak den. Bai. Hau, bueno, eske behiekin dako lixibakin garbitzen duen. Behaiekin dako lixua. Ba. Eta zerrek nola itea ba lixiba. Zerrakin nola iten duen, erdi zerginekte. Da, eiten du. Esan dakizu zerrekin iten duen. Bueno, pues gauz bat notak, gero beste bat, gero ez dakit nola zati sekreto. baten jarren izerrakit, baina bueno, ikusiko zen nolekatzen duen. Ole. Bueno, neskak, jazta, lasaion, porque momentuak, Puskatutako hori artile harra daka eta, bueno, ikusiko zuen. Claro. Bai. Claro, baietz. Bueno, balisto. Ai, txika. Maitere. Zer? Nia etxia sortzen badue. Bai. Arropa garbitu. Bai. Ero etxian zer. Ola, zoze, jateko, bakit goliara bat obentzato. Claro. O aulkin bat. Claro. Etxeko tres nagusi gauden duen, baitzik. Dana galdu du, dana. Aulki triste bat. Zoze. Zu. Galarreneakoak. Horren beste gauz pila dauzela. Baina izugarri pila baditu Zagoiet. Hombre, zoze soberan etuko du, zerbait neska. Esan ekartzeko. Galarreneakoak. Beitu, etortzen zin. Etortzen nahi, ezke maja. Ezke jatorra dana. Beitu. Ai, eskerrik asko neskak. Ai, Bira, Jesus. sende bat egiten dut, baina Beitu. Ai, ama, beitu zezaktaik, txatxo bat eta ondo ez da. Eta hemen, bai goiara batzuk eta ondo honekin ez da. Ai, Ze ongi, baino zeinen ongi, Ai, horrek neska. Beitu, poleak eta guztik, txika. jolea. Osongi. Ondo. Ai, bueno, honekin Hori guai, zuaiteko, baina zuaiteko ez dut berre, nahiko zuia da. Ai, Hemen. bueno, a ver, hau etortzen dien mandalagarre bikin, da zerbait egon, porque, bueno, zesan berriz, zer. Koltsonaka hau zerbait beharko du ere, bai? Koltsoia, ja, ba igual, zea. Artile, hori koltsoia iteko, igual. Hombre baiet. Oin bai. Hola bai. Claro. A ver. Ai, Jesus, beitu, ikusi, Laguntzen da. Garbie, beitu. Eta puntile hori. Putillak eta denak jarri dituzte. Jesus, oain bai, neska. Eleante. Beitu, gani, mandarra txistrin honekin, Jesus. Oain ja, Ni mandan horrela gabe. Gazu mandarri gabe, txikas, eske beitu nola zauden, eske beitu lastoz betek. Ai, ama, Ibili naiz talastu horten da. Jesus. Ai, ama, bueno, oso guapa. Bueno. Beitu, ze ongi eleante. Ja, itxura. Lo único, Baina noa, Mariano, baina inbeste txapel. baino, horren A ber, txapel guztiaiek. Horren beste. Hau danak emakumea, diatxe honetan, Adiós. Baino, a ver, ez dit. Xo. Baino. Ez que ume hauen. Baina, hola, chicos. Osongi. Ai, bakizu ez. Bakizu nola den, Jarri. Zenba denbora jolastu gabe Elkartuta, Ez que ojo, zenba denbora jolastu gabe maitere! Zenba denbora jolastu gabe! Presidente! A ver, gogoratzen naizen, A ver, uy, que nerviosa jartzen. Ai, Jesus. Uy, ama,
dut ondoin, A ver, Bai, bai. Kartu. Ui, que nervios. Va. Bi, hiru. Teknikoa kanpoa, ai. Hankan baldin bau ez da... Maitere kanpoa. Balio, jauen da. Maitere tranbait ezin favorez. Segi. No, si, zueke bai, Zakitzuak eba janik ongo iten, Bueno, earki azpitzen. Que no mira. Ai, hauen bian nerviak irazi goetela maitere. A ver, ba. Irazteunak zera Mateo. Aulki bat. Kanizan eraten beste txapelekin, Sobra, dauzki guain da. Vale. Bi, hiru. Gelditzeko musika, mesedez! A ber, musikarik, gelditzeko! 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 A ber, gelditzeko musika, mesedez! A ber, batzarrean egondu gea eta erabaki batzuekin etorrin gea honea, zuen gana ekarrin dut, eta orain hasiko naiz irakurtzen, bale? Mila lareun da hogeita marrean urtean, benetan latza izan da. Nafarroko erreinuko mugan gaude honetan, badakigu gaztelak menperatu nahi gaituela. Bai. Hori badakizue. Beti berdin, Beraien soldaduak eta inguruan ditugun gaizkileak berriro saiatuko dira gure herria menperatzen. Hombre. Beti berdin. Beti igual. Suntsitutako etxeak egurrez eta lastoz zehar berritzen baditugu berriro gureak egin du. Hoi ba. Egia esan bai, beti berdin jarretzen badago. Gaur berriro ere herriak jakindura agertu du eta hemendik aurrera etxeak beste modu batean eraikiko die. Abai? Bai. Eta hauxe bera, esan beharreko. A ver. Lehenengoa, paretak ostion menditik ekarritako harriekin altxatuko dira. Ideia ona! Ongi. Hala espero nuen. Bigarrena, bertako guztina bikaina denez, etxe guztiak hornitzeko adina teia egiteko bi labeko teillerie eraikiko da. Hoi ederra, Hainbeste ordu pasain da gero, ederra izan behar du. Hiru teiateritik, gertu, pagaietan, Ibarreko biztanle guztiak galtzinaren onuraz baliatzeko galtzinlale handia eraikiko da. Eta hauze erabakin duguna, bai? Hoi bete beharrekoa. Para. Baina guzti hauek ze xoxekin ordaindu behar ditugu ba. Bai, bueno, hori ja ere, hortaz ere egon geha izkati diskutitzen. Bai. Eta azkeneko zea esan dugu, kateko zergekin, Gipuzkoarren gandik etorritako diru hori, sosa horiek, hori erabiliko ditugu. Osongi. Eta ez baldin badago diru, egin beharrekoa da, hemen bertako lagunek jarrin beharko dituzte, zergak. Sí, hombre. Hola, erabakin dugu horrela. A ver. Gipuzkoaren zergekin ordaintzea oso ondo. Gipuzkoarrak kapetxugen. Kapetxugen, Baina gu, herrikoak, Hombre, eta pentsa, hauek etxea saldu berri edue. Hauek ere bai ordaindu beharko due. Hombre, hauek ebai, deiek ebai. Baina horrela erabaki hartuta dago. Hombre, a ver. Ointxe galduta etxia da. Guretzako ez dela erratza, horrelako erabaki. Guretzako ez da erratza, beti berdin ezateu Herriak esango du. Beti berdin, Ongi patata. iruditzen altzaizue, beraiek zerga ordaintzea. Ez dute zer A ver, entzuten, ez porque dute zer entzuten. igual ez du ongi entzun, Ongi iruditzen altzaizue, beraiek zergak ordaintzea. Badakizu zer gertan, beraien poltsito binakan ez diela ateratzen. Sosak. Baina, bueno, alata guztiz ere, herriak erabakia hartu indu, eta horrela izango da. Vale, hemendik aurrera, ez dute sosik,
zergak ordainduko. Ongi. Eskerrik asko, behitu. Eskerrik Oparita asko. guzti, majo. Mira, esker. Hau poza. Bai, ba, neska. Eskerrik asko, herriai. Bai, eskerrik asko denei, herritarren laguntzai esker. Bai, oso lagunak. Oain ere, erakutsi du herria salbatzen dula, Oi ba. Danan laguntzakin, danak, eta gero inbehar dituzten hobekuntza guzti horiekin. Bueno. Herri berri bat, geldituko zaigu, leku hontan, Hombre, Leku berri bat. oiate. Zaixe, Leku berri!